Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jainkoari, pakea lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz, jainko guztidun beti erekoa, zuri aita esateko eskubide ematen diguzu, eraman bere betera gure bihotzetan zure seme alabatzako espiritua, hitzemana zaigun ondarea iritsi dezagun, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Erregeen liburutik, egun haietan Eliasek basamortuan badena egun bateko bidea zuen. Epuru zuhaitz baten azpian eseri zen eta bere buruarentzat heriotza eskatu zuen, esanez. Aski dut jauna, ken ezaidazu bizia, ez naiz eta nire gurasoak baino hobea. Etzan zen epuruaren itzalean eta loak hartu zuen. Hontan, aingeru batek ukitu eta esan zion, jeiki zaitez eta jan, begiratu zuen, eta surropil bat eta ontzi batu ikusi zituen buru ondoan. Jan zuen eta edan, eta berriro etzan egin zen. Etorri zitzaion bigarrenez jaunaren aingerua, eta ukitu eta esan zion, jeiki zaitez eta jan, oraindik bide luzea daukazuta. Jeiki zen Elias, eta jan eta edan zuen, eta janariaren indarrez, 40 egun eta 40 gau, ibili zen oren jangoikoaren mendiraino. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guziak, egin alaitzu, pozikaren gana, gora eta gora, ari kanta. Kanta jaunari, lur guziak, egin alaitzu, San Pablo apostoluak Efesotarrei, senideok, ez atsekabetu jangoikoaren Espiritu Santua, berak markatuak baizaudete, erospen egunerako. Ken zuengandik garrazkeria, beroaldi, haserre, birau eta iskanbilak eta beste gaiztakeria guztiak, izan zaitezte elkarrentzat onak eta errukitsuak, elkarri barkatuz, jangoikoak zuei Kristogan barkatu zizuen bezala. Izan zaitezte jangoikoaren antzekoak, haren seme alaba zeraten ezkero, eta zabiltzate maitasunean. Kristok ere maite izan baizintuzten, eta bere burua guretzat eman zuen eskaingai eta jangoikoarentzako opari usaitsu bezala. Jaunak esana. Aleluia. Jesu Kristoren
Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan judutarrak Jesusentzat marmarrean ari ziren. Ni naiz zerutik jaitsitako ogia esan zuelako. Honela zioten, hau ez alda Jesus, Joseren semea, ez alditugu ezagutzen guk, honen aita amak, nola dio bada orain, zerutik jaitsia dela. Jesusek erantzun zien, ez ari marmar zuen artean, ez daiteke inor nigana etorri, bidali nauen aitak ez badakar, eta nik piztuko dutura azken egunean. Profetetan idatzirik dago, jangoikoaren ikasle izango dira guztiak, aitari entzun eta haren erakutsiak ikasten dituena nigana dator. Inork ez du ikusi aita jangoikoaren gandik datorrenak baizik. Horrek bai ikusi du aita, egiaz diozuet, sinisten duenak badu betiko bizia. Ni naiz biziaren ogia, zuen gurasoek basamortuan mana jantzuten eta hil egin ziren. Hau da zerutik jaitsitako ogia, gizonak hortatik jan dezan eta hil ez dadin. Ni naiz ogi bizia, zerutik jaitsia, ogi hontatik jaten duena betirako biziko da. Eta nik emango dudan ogia, nire haragia da munduaren bizirako. Jaunak esana. Estamos escuchando en este domingo el capítulo 6 de San Juan, del pan de vida. En concreto podemos decir que la Eucaristía es, digamos que el sacramento más importante y tiene cantidad, vamos a decir así, de aspectos absolutamente necesarios para nuestra vida cristiana. Pero voy a citar tres que me parecen muy importantes y que aparecen en las lecturas de este domingo. El primero es la Eucaristía como alimento. Jesús nos quiso dejar el pan, el vino, como su cuerpo y su sangre, para nuestro alimento. Quiso quedarse con nosotros para alimentarnos, fortalecernos, como escuchábamos en la primera lectura del profeta Elías, que necesitaba ese alimento para caminar, y evidentemente es un alimento espiritual que necesitamos para nuestra vida espiritual. La Eucaristía nos nutre, la Eucaristía nos fortalece con ese doble, vamos a decir, esa doble mesa, ese doble banquete de la palabra de Dios y de la Eucaristía que nos da esa fuerza, esa luz, esa nutrición que necesitamos espiritualmente. El segundo aspecto, que es el esencial de todo el cristianismo y también de la Eucaristía, es el amor, es la caridad. Escuchábamos, como decía San Pablo a los de Éfeso, lo esencial, ser buenos unos para otros, sed comprensivos, perdonaros unos a otros, sed misericordiosos, como Dios os ha perdonado en Cristo, también hacer unos a otros, etc. Nos está diciendo que lo esencial, que esto es al fin y al cabo lo que Jesús enseñó más claramente, el distintivo del cristianismo, lo esencial del cristianismo es el amor. El mandamiento principal, amar a Dios y al prójimo. Lo que quería que fuese el distintivo, que dijeran, mirad cómo se aman. Es algo esencial y que también aparece de una forma muy especial en la Eucaristía. Precisamente justo antes de morir, en la última cena, quiso dejar como el regalo más grande de su corazón, de su amor, esa Eucaristía, pero que también fuera para nosotros un símbolo de eso, que nos llevase a amar unos a otros como Él nos ha amado, como Él nos ha enseñado. Y finalmente el tercer aspecto que quería citar, y con eso terminaré, es el de la vida eterna. Jesús nos habla no solamente para esta vida, que también, digamos que el mensaje de Jesús es absolutamente indispensable para nuestra vida, el día a día, la sociedad, la justicia, es algo que no podemos quitar. Si convirtiéramos el cristianismo solamente en algo puramente espiritual, le estaríamos quitando todo el contenido que Jesús nos ha enseñado, pero tampoco es, evidentemente, solamente material, sino que Jesús nos habla de la vida eterna, y la Eucaristía es como la prenda que nos hace pensar en esa vida eterna, ese pan de eternidad. Dice, el que come de este pan vivirá para siempre, esa eternidad que Jesús quiere que no nos produzca miedo o angustia, sino que nos produzca paz, pensar que tenemos a ese Dios bueno, que nos ha hecho, que nos quiere, esperando
aquí en la vida y también después de la muerte. Eskatzen diogu bada Jaungoikoari eman dezagula bere indar hori, baita ere erakus dezaigula berak bezala elkar maitatzen eta betireko biziko itxaropena sakonki senti dezagula beti. Sinisten dut Jaungoiko aita guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut are seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaiozena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko diogu Jaungoikoari bere maitasuna beti gugan gure artean egon dadin. Eska dezaiogun Jaunari. Eta haserreak, gorrotoak, gerrak dauden toki guztietan bere bakea nagusi izan dadin. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Ama, maite Maria, egitu zuzurragun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure eman bainizkiozu eskaintzeko, eta zuk egingo dituzu gure salbamenerako sakramentu Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egokida bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztirun betireko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin ditu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizi eman digu. Eta zugana igoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarrean. Kanta dezagun aigeruekin, kanta ederrena, santua, santu, santua zera, Jaungoiko gure Jaunonena. Zeru eta lurra goresten dute, goresten zure
santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hogeita hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizpeko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan, erruk izan dizkigu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxidezagun. Jangoikoaren Ama Maria doak suarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko albuztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, osteta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Sanpatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeuretan zerana, santu izan begizure izena, etor begizure erengona, egin begizure naia, zeruan bezala lurren banere, emai guzuzu gaur, egunotako ogia, barkatu lezorrak, guk ere ezordunei, barkatzen diegu ezkero, ez garetzazuen taldia erama, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostol, guei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi.
mezaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure eskuekin. Eta eskurik eman gabe, baina zue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu mundu gorekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu mundu gorekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu mundu gorekatua, erroki jauna. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, nire zion, zure esatzeko, baina esazten bat esaten dut. Egin dezagun otoituz. Hartu dugu sakramentuak salba gaitzala jauna, eta sendo jarri zure egiaren argitan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. ereika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak. Eskerrik asko jauna.